2026ak zer ekarriko digun iragartzen ausartuko zinateke? Bani bai, ausartuko naiz. Terrazetan ezin izango dugu erre. Kotxean baliza eraman beharko dugu derrigor. Patinet elektrikoek asegurua izan beharko dute. Zorroztu egingo dute bizumeko ordainketen gaineko kontrola. Eta antza, txosnetan ere etiketa eman beharko digute. Eta gogoan izan bi data hauek. Maiatzaren amaieran Bilbo errukbiaren hiriburua izango da. Eta abuztuaren 12 eguzki eklipse totala izango dugu eta Euskadin ederto ikusiko da. Baina gainerako aurre ikusteko adituen ahotsa behar dut bai ala bai. Hombre, Niko Cuenca, datorren urterako ekonomiaren gakoak behar ditu. Gatza izango da, baina segatuko gara. Zer gertatuko da 2026an? Bai ikusiko ditugu etxeen prezioen igoerak, baina ez dira handiak izango. Orain arte, bi digitutik gorakoak izan dira, 1,10 gorako izan baldin badira, torrontorako 1,7, 1,8 inguruko prezioen igoerak espero daitezke. Ikusten gara nola ondino, Reserva Federalak interestasen jaitsierak ikusten dituen, Europan ordea ez, gorantza doaz ematen du, bea jo duela. Bestegakoa da inflazioa zer ingo duen, ez da? Inflazioa gorantza jarraitzen baldin badu, interesesak igo dezake. Beraz, oreka puntu baten bila ikusiko dugu Europan Gobernu Zentrala. Hazkunde aurreikuspenen inguruan zer izan genezake, Euskal Autonomia Erkidegoan bai espero dela 2%-aren inguruan egotea, hau da, 2025koa, baina zertzo baitu apalagoa, baina pentsat, egakuak ez dira txarrak, ikusteko dago, eta Europa mailan beste puntu nagusietako bat izango da autogintzarekin zer gertatzen da. 2026an indarrean sartuko da MOVES plan berria, Europako funtseko ondutako plan hori, eta jendeak ibilgailu elektrikoak erosteko edo rekarga puntua jartzeko diru laguntzen programa hori, eta horrek animatu dezake merkatua eta horrek ekonomian izan dezake eragina. Niko, ze ondo, mila esker, aurrengo arte, urte berri on. Berdin zaindu, aio. Juanjo Álvarez, egunon. Egunon. Zurekin geopolitika. Ez da erreza jakitika nondik nora joango dira gure mundua hau, ez? Baina nik uste dut kaotiko bezala dago testu ingurua eta horrela jarraituko da. Garbi dagoela, gerra ez gerra klasikoa esango nuke. Gerra hibrido bat, alde batetik, gerra komerziala ere, geukan nazioarteko orden juridiko bat, eta zeharo moztuta dago. Orduan, hurrengo urteako zaila da prospekzio juridiko edo geopolitika egitea, espero behintzat arlo diplomatikoa sendoago izango dela. Juanjo, eskerrik asko, hurrengo urte arte, urte berri on. Berdin urte berri on. Eta amaitzeko, esango nuke adimen artifizialak aparteko kapitulua behar duela, ez da, Laura? 2026an erronka da bultzatzea adimen artifizial bat aplikatua estrategiarekin. Eta erronka da enpresentzat balioa sortzea. Erreminta hauek beraiek jakitea nola erabili eta zertarako. Hori lor dezakegu, denon artean kolaboratzen, sortuko dugu eredu bat, non kontutan izango dugu pertsonak, baita ere gure gizartearen beharrak, eta horrela sortuko dugu erlazio bat adimen artifizialarekin, non gure beharrak betetzen direla. Guzti hau da aurre ikusten duguna, baina urte bete barru hitz egingo dugu berriz, ea asmatu duguna.